110.000. Véalo en la red de concesionarios Fiat de Euskadi. Larun bat honetan, Euskaldunok bat egingo dugu Donostiako belodromoan. Lau urte bete ditu egunkariak. Zatoz Euskaldunon festara. Larun batean, Donostiako belodromoan. Arratsalde honen jaun Andreok, ura gaua bai, orain dela 3 urteko irudia ziren Koratxe kopan, hartan eta Aurrez Baskoniak lehen ikusi duzen bezalaxe, garaipena lortu zuen Benettonen aurka. Gaur hemen Europako kopan lehen postua jokoan da, espero ezagun jende gehiago tartean ez pasatzea, baina hemen alperri da horrelako zerbait ditea. Nola nahi ere, gaur aurrez aurre izango diren bi taldeak behar bat Europako kopa honetan aurrean izango dira. Zergatik ez, finalean ere bai, joan den urtean gertatuakoa ikusi besterik ez da egin behar, baina gaur partidu handi baten atarian balin bagaude, zera ere gogora ekarri nahi dugu. Hain zuzen ere, joan den astean Santi Abadek egindako lan bikaina. Laurogeita hamalaugarren urteko abenduaren 13, gainera asteartea, batzuentzat egun beltza izan daitekeen eguna, baina espero ezagun egun handia izatea duela 3 urte Aurrez Baskoniarentzat. Europako kopan 2. urtez jarraian dugu talde arabarra, eta duela 3 urte Benettonen aurka Koratxen jokatu eta gainera talde italiarra lehiaketatik kanpo utzi balin bazuen, eta Aurrezek gaur horren beste egin nahi du, behintzat partidua irabazi. Laugarren garaipena suposa lezake beraz eta Aurrezentzat, baina gogora ezagun, Benetton gaur egun ere maila handiko taldea dela, Italian behin baita Europako mailan ere, naiz eta Italiako ligan ondo ez dabilen. Izan ere, dagoeneko antxe, makina bate jardunaldi jokatu da, eta Benetton honetan 8. postuan agertzen zaigu Italiako eskuetuan. Nahi zuzen ere, joan den asteburuan, bere partidu irabazi zuen, maila handiko talde baten, edo bintzate maila handik zuen talde baten aurka, eta momentu honetan 8. postuan da. Eta Aurrez ere antzera dabil ACB ligan, dakizuenez lehengo gunean garaipen importante eskuratu zuen Andorran, aurreko urtetan lortu ez zuen garaipena eskuratu zuen gehien behar zuen momentuan, eta itxuraz bi taldeak ondo daude, eta gero ikusiko dugu ze gertatzen den partiduan zehar. Guk oraintxe arazoren bat edo beste balin badauka, badakite joklarien artean ez dagoela arazorik. Hemen duzu Benettonek fitxatu berri duen azken gizona, duela hilabete eskas, Orlando Bullrich, 35 urte datorren ostiralean, 36 urte beteko ditu, hainbat taldetan ibilia da NBA-an, 13 urtez antzi izan da, 2 aldiz izan da NBA-ko eraztunaren jabe, bata Lakersekin bestea Chicagorekin, drogarekin ere arazo batzu izan zituen NBA-an, horregatik Chicago eta Lakersen ibili eta gero
makina bate traba izan zituen gizon honek, baina hementxe da Benettonen bere karrerari amaiera oparoa eskaini nahian, eta orain artean ikusi denez, funtsezko gizonare bada Mike Dantonik zuzentzen duen talde honentzan. Hasierako bostekoak aipatu behar ditugu laster, partidua hastearre bai dago, hortxe duzu eta Tauresen hasierako bostekoa, Ribas, Perasovic, Laso bat eta Kenny Green izango dira hasieratik Manel Komasek ipiniko dituen gizonak, horrek esan nahi du ez dago aldaketarik, beti bezalaxe, eta Benettonen ere ez dut uste guk estu artean ditugun datuen arabera bintzat, aldaketa hondirik izango denik. Neurketa hastear, bizkor Benettonen hasierako bosteko aipatuko dugu. Graziz, gizon berria da talde honetan, Pitis, Bullrich, Naumoski eta Rusconi. Duela 3 urteko taldearekin alderatuz, hiru gizonek besterik ez dute jarraitzen, Benetton eta hauetako bat hasierako bostekoan. Stefano Rusconi, pibot handia, pibot nagusia izan daiteken batzutan, baina nahikoa irregularra omen da gizon hau. Antxona Nasagasti partidu hastear, pronostikoa zabalik eta garrantzia handiko partidu da, 4. jardunaldia besterik bada ere. Bai, arratsaldeon gaur ikusleak ondo jesarrita hon behar dire bere aurkitzoan, ze partidu benetan polita ikusteko aukera daukagu, eta benetan pronostikoek ezin ez ban, italiarrak etorri dira onere basten, segurazki, Turkerren kontra galduzutelako partidu bat, eta oraindik Taurresek ez du Europako kopa honetan partidu bat bera ere galdu. Hor da Santia bat, begira nola ziduen partidua, lehengo gunean 34 puntu eta 7 erreboterekin amaitu zuen lana, eta epaile nagusiak, horrelaxe da bai, Santia badi teknika adierazi dio. Zintzilikateagatik izan daiteke, edo zer, edo ez, falta erasoan. Ez, da zintzilikateagatik, gertatzen dena da, hor Santia batek egin duela hor, horre ikusten da ondo argi, ez egiteko minik, baina batzutan hobeto da ez eskegitzea, ze bestela begira zelako gauzak gertatzen dira. Ederki hasi da partidua, bero, bieta hau txaurretik ipini dut aurre Santia badek, baina orain, hortxe dagoen gizonak, alegia Andrea Grazisek jaurtiketak izango ditu. Eskegi direlako, baina ez da ondo adirazita hori. Partida hasi nola hasi da, oraindik jendea eseri gabe zegoenean, ze ez da perandu hemen, Ezoizko ordutegian hasi zaigu partidu hau, eta jendea oraindik sartzen ari da Araba pabilloian. Markagailuan bina, Grazisek jaurtiketa libreen bidez, berdinketa ezarri baitu markagailuan. Hortxe da taulapean Santia bat, orain bai, falta, baina berea ez, Pitisena hain zuzen ere. Ricardo Pitis, joan den urtean fitxatu zuen Benettonek, aurrez Milanon jokatzen ibilitako gizona, 850 milioi peseten truke, eta hementxe jarraitzen du, han Italian zioten, etorkizunari begira, kontutan hartzeko egalekoa zela, behintzat maila handia bai du, baina oraindik ez du eztanda egin. Egia esan gaur entzungo ditugun izenak danontzako azken urteetan ezagunak ditugun izenak dira, Pitis, Andrea Grassi, zuk esan duzu Rusconi, nola ez Gorrai, kapotarrak gaur etorri dena benetan izen beterik etorri dira, eta oso presupuesto handiko ekipoa dugu Benetton Trevisokoa. Itxura xelebrea du Bullrichek, gaizki iruko egiterakoan Kenny Green ikusi du bere genioa hor da Green! Oso ondo, baina erresen hautxe egin du ala ere reboteaz jabetu, jokalea maituko du, ez falta egon bai da Naumoskirena eta itxuraz lehengo gunean bezala hasi du gaur ere partidua Kenny Greenek. Alegia zaien eginez eta erresen hautxe eginez. Ez du fortunarik izan hor, berak uste zuen baino urrutiago zegoen kontrarazoan egin duen geldiketa, eta horretik atera zaio txartu. Baina gero ondo aritu da errebote lanetan, 2 edo 3 errebote hartu ditugulako. Naumoskiren pertsorala, hortxe dago iruko jaurtiketa, Perasovicen lehenengo iruko jaurtiketa zen, 3 puntu, beraz Tauresek 5, ez biko eman diote Perasovici, beraz 5 eta 2 markagailuan Pitis, hor da Rusconi, Ramon Ribas eta Rusconiren arteko lehiare polita izan diteke, momentuz italiarrak aurre oso ondo hartu dio, lehenengo aukeran Ramon Ribasi. Bai, hor bi gizon handien lehia ongo da, lehia grina, ia nokiri bazten duen lehiaketa hori, horre ongo da kakoa ere bai. Perasovic atzera, Laso dagoen lekura, Perasovic eta Naumoski Mazionorran arteko lehiare polita izan diteke, baina kontuz Benettonek eskolta eta antolatzaile handi bat ere badu, Grazis alegia, Rusconi, bakarri dijoa, apenas egin du jauzia, izan ere oso erraldoia da gizon hau, 2 metro eta 8 zentimetro neurtzen ditu Rusconik. 5 eta 6, lehen aldiz aurreratu da Trevisoko Benetton,
1994 urtean sortutako taldea da, naiz eta Italiako ligan, azken 7 urtetan indarra agertu ez duen. Hor dago, bien arteko lehia horretan, kasu honetan Rusconiri leporatu diote pertsonala. Honetan, partidu polita izan daiteke, parekatuta dauden jokalariak, nik uste dut bat abestien gandik errespetu izan dutela, eta hor izango da benetako saskibaloi polita ikusten duguna. Duela 3 urte goratuko duzuenez, eta behintzat eta aurrez beneton elkar neurketa bi haiek jarritu zenuten guztiek, goratuko duzue ordunean Ramon Ribas eta Stefano Rusconiren arteko lehia gogorra izan zela, eta Ribasek aurre hartu zion hartan Rusconiri. Hor txarto jokatu du Bolaso, Kariñago erabaki behar zuen. 5 metotatik Bullrichek lehendabiziko 2 puntuak, Notre Dameko Unibertsitatean ikasi zuen gizonarentzat. Eta istiluak orain Rusconi eta Ramon Ribasen artean esaten genuen lehen lehia hori polita izango dela, baita estua ere, eta horari dira biak, ikamika, eta orain ez dakik gertatu da, baina Ramon Ribas ezertxo baite leporatu dio Rusconiri. Kontua kontu, 5 eta 8, 3 puntuz aurretik Benetton, lehen zatiaren bigarren minutua amaitzear dagoenean, lurrean Pablo Laso, eta Namoskiren bigarren falta da, ez? Ez Rusconirena. Edo Rusconirena. Namoskik esan dio, ez zuela zertan falta hori egin beharrik, eta horari dira, Rusconi, Ramon Ribasen gainean, ez dio jokatzen utzi nahi nunbait, Puerto Ricokoari, Ribasen bila joan da eta hor aurkitu du Laso. Bai, Laso kondo topatu du bere baita ere personal hori. Nahi bai, eskerrak ernibilen Ribas, ala ere, asmatu ez, ea nagusitzen den hor, bere pixua, bai. Momentu zerrebotean, batipat erasoan eta aurrez nagusi dugu, dagoneko bi jaso bai ditu Kenny Grinek, beste bate Ramon Ribasek, 7 eta 8 ere, Benetton aurretik, puntu bat ez bada ere. Zesan daiteke sistemak aztertzerakoan, Antxon? Apurtu denbora gehiago behar diogu, oraindik ez dagoen aukera gehiagirik ere sistema estatikoak egiteko. Paregabea nola sartu den, Santia bat pilota hori txikitzera. Eta iko dezagun ze berriro istiluren babadago ez, bigarren, hemen dago Santia badek birrindu duen baloia, 3 puntu sartu ditu Abade, baina bustita zegoela lurrea zioen bigarren epaiek, eta jendeak ez zuen horren beste pentsatzen. 9 eta 8 aurreratu da aurrez. Harrigarria da, haindik hori jokalari hori oraindik ez da martxan jarri, Wallray, eta errebotea menperatzen du bai erasoan eta bai defentsan Taurresek. Hori oso ondo dago, nik uste dut mentalizatuta etorri direla, errebote lana, taulapeko lan hori, zainduen beharko dutela. Antxon, behar bada joan den astean hemen izan genuen aurkakoa eta gaurre, Tauresek aurrean duen etxaiarekin alderatuz, badago diferentzia nabarmen bat. Fenerbahçek pivote faltsuekin jokatzen zuen, naiz eta bat oso nahi izan, ranking goratuko duzuenez, minutu gutxi jokatu zituen eta lare honena izan zen Fenerbahçen, baina Fenerbahçek kanpotik jokatzen zuen gehiago eta behar bada taldeo alegia Benetton hobeto datorkio Taurez Baskoniari. Bai, behar bada bai, zeganera jokalariak ere eurek ondo parekatu dira, horre ikusten dugun bezala. Ribas eta Rusconik bi bostak dira, bostak zuzenak, eta Green eta Wallrayek ere jokatzen dute apurtzu eta urrutiago, kanastatik urrutiago ere bai. Hor daude biak, nik uste dute orain erantzukizuna nahi duela hartu Wallrayek, azkeneko errazoaldi bietan, baina ez du suerterik. Filadelfiatik etorri berria da, naiz eta Milwaukee Bucksek izan bere eskubideak NBA-an. Ondo! Eta hor dago Santia bat berriro, bere 5. puntua sartuz. Gairri dago maila handian jokatu nahi duela gizon honek, selekzioan izan zen, lehen gogunean punta edo maila handiko partidua borobildu zuen hemen, eta gero Andorran ere poliki zen hasierako 5koan jarri zuen gainera Manel Komasek. Iko ezagun horrena izan den falta hau, hemen txedator epaile nagusia, eta izuzen Abadena. Abad oso motibatori zu dinozun bezala, oso ondo jokatu izan du azkeneko erasoaldi biak berak saskidatu ditu, da ganera errestasun osoz, benetan motivaturik. Oraindik Ribas eta Rusconi batabestirik joka aritu dira. 13 eta 10, Bullrichen saskiraketa honen ostean, 4 puntu daramatza Estatu Batuarrak. Hor da Pablo Laso, Perasovic, momentuz 2 punturekin dugu Kroaziarra, Grafisen falta. Andreas Grafisen fitxaketa ere garrantzitsua izan da Benettonen, izan ere gizon honek urte asko manditu Eskabulinin, ia orain artean urte guztiak antxe manditu. Eta gauza da Benettonek duela 3 urte bezala postu gorra egin duela urten ere, alegia
Eskabolini eta Boloniako taldeen maila berean egon nahi du, alegia Italian horre puntan ibili, baita Europan ere, baina orain artean lortu ez duena, lortu nahi du Trevisoko talde honek, alegia horre regularra izatea aurrean. Bai, zuk esan duzun bezala, ganera nik uste dute Benetonek duena zerbait aurten imiar baduen zerbait da hemen Europako Kopa honetan, eta horregaitik dinogu gaurko partidu importantia dela eurentzako, baita guretzako noski, baina beraiek badute partidu bat galduta. Lehen esatean Juan, hor dago Gorritzen errendimentua hasi ematen. Teknika eskatzen zuen zalegoak. Ondo? Oso ondo, erantzun du hor. Lehengo gunean Fenerbahçek egiten zuena, transizioa azkarra, gaur eta horreze egitea tokatzen zaio. Baina Grinda Gorritzen parekoa eta horre erantzun dio. Bueno, behar bada ere, horre bata bestearen erantzunak ikusteko moduan izango gara. Hementxe da Bullrichena, eta gero Kenny Greenek antzeko egin du. Errebotea Lasorentzat, kontrara zogan daiteke ezkerraldean Perasovic baloiaren zaidagoa bat! Bai! Ez duela balio? Ez aurrez pitatu du falta Pitizena, ea. Falta Pitizena da, hori bai, baina saskirak eta ez dakigu ontzat, ez dute ematen. Balio gabe geratu da. Eta Mike Antonik aprobetxatu dugora hau, lehendabiziko utxartea eskatzeko. Orain behar bada, balantze bat, oraintxe arte ikusitakoaren arabera ze azterketa egin daiteke. Bueno, nik uste dute, oraindik batabestien gandik ikusten dabiltzela zer egin daiteken kantxan. Nik uste erasoan aritu dira gehien bat italiarrak Gorritzekin jokatzen, lan ikusi dugu 2 edo 3 alditan Gorritzek erdialdean jasotzen du baloia, eta berak bakarkako jokaldia eginez, nahi du barneraldiak egin, behar bada hor espaduen lortzen asistentze bat edo beste emateko, baina ez dakitze taktika horrek eramango dion esertara, Gorritzekoek kontrarazoan berela ataratzen dira, oso ondo dago hori gero, erreboteak ere bai erasoan eta bai defentsan ondo zaindu izan dituzte gasteiztarrak. Alde batetik hor taktikoki jokatu du Graziak esate baterako arbitroen eragina eginez, hau da, zozer faltaren bat edo sortzen denien, italiarrak ohituraz daukate arbitroari presioa egitea, eta horretan ere zozer lotu du. Bueno, eta horrez garbi dago konzentratu dagoela erabat, partidoren hasieran, Ramon Ribas gaur ere puntuak egiten, 17 eta 12, 5 puntuz aurretik, Taurez Baskoni orain artean izan duen alderik handiena da, eta behar bada aipatzeko adara berean bi entrenatzaileek ez dutela oraindik aldaketarik egin, Bullrich, berari da erantzukizun hartzen erasoan, baina horre zaflatuz amaitu du jokaldia, Stefano Rusconi erraldoiak. Bien artean ari dira, Benetonen puntuak sartzen, harrigarria da Grafisek eta Neumoskik oraindik punturik sartu ez izana, baina tira. Eta barruko joko arita nagusitzen partionetan, garbi dago hori, hortxe ari zen errebotearen bila Ramon Ribas, atzetik etorri da Santia bat, eta bera, harinagoa denez, hor beko baloiak hobeto jaso ditzake. Oso da importantea, defentzian ikusi dugunez, Green eta Ribasek blokeoetan aldaketa zuzena egiten dute, beraien erasotzailearekin. Lehen esaten nuen Antion, Grazisek ez duela punturik sartu, baina kontua da Perasovicen markaketa arduratzen ari dela. Urrezko baloia utzi dio hemen Ribasi Perasovicek. Bai. 17 eta 14, Naumoski, Grazis, irukoa da. Ez, errebotea Naumoski jaso du. Kanpora etorri bai da baloi hori, Uztaian jota gero Rusconi gatze untzi du. Hori bai dela txapela, Hiru ari da jartzen bataz beste Kenny Green, ligan zer esanik ezonena dugu atal horretan, Laso eta Green! Ikusgarria, egin duena da ikusgarria. Benetan ezin zaio eskatu gehiago Greenei gaurko lehenengo momentu hauetan. Hementxe dago lehen jarri duen txapela, gainera Rusconiri jarri dio, eta gero nola amaitu den jokaldia, oraindik hobea izan da, 19 eta 14, 8. minutua betetzear, ezpatak goigoian, eta biek garaipena nahi dute. Naumoskiren aurreneko puntuak, sarrera hau aprobetxatuz, Mazedoniarraren lehenengo 2 puntuak beraz, Laso, 19 eta 16, eta Armaiak beteta dagoeneko. Daukaten jokalaririk onena zu izan duzun bezala, oraindik ez dagoen aldaketa jokalaririk ez dute aldatu, ordezkoak danak bere aurkitzen daude, baina jokalarik onenak honek dira ekipo bietan. Perasovicek posizio honean jaurti du, Grafisek une batez utzi du bere markaketa horri despistatu xamar, eta Perasovicek baloia jaso bezain laster, airean ikusi dugu zer egin duen. Egia esan, tentsioa mantendu behar da partido osoan, eta orain eurek daukaten onena ematen ari da kontuan izan nekea ez dela gertu. Beraz, ekipo hau aurrien daukana eta Gorrizek oso gogorra da, eta minutu askotan sufritu izan beharko du.
Bullrich eta Green, biak aurrez aurre, estatu batorrak ondo utzi dio Grafisi, Rusconi, horre pixuak agindu behar du. Berriz txapela, bai, garbi. Eta ziztu bizian dikoa, beltzaran aurreran hortxe ikusten ari zareten bezalaxe, Lasori laguntzeko. Jo, bi jarri ditu. ACB-en aurten bataz beste 3 jartzen ari da. Eta Europako txapelketa honetan nere datuen arabera behintzat, 3 ere jartzen ari da bataz beste, gaur 2. Eta begira, zaletuak nola dauden pozik, Tauresek 21-16ko aldea baitu, orain Laso eta Perasovitzen artean elkar konponketa ez da, baina hortxe zegoen asistentzia izugarri hori jaso eta gainera jokaldian modu izugarri honetan amaitzeko pres, Kenny Green. Benetan soltura handi horekin ikusten dugu ekipoa. Ikusten ari dira eremu libre guztiak, espazio libre guztiak eta jaurtiketa egokienak bilatzen. Bueno, banik zera aprobetxatu dut, haizuzen ere, irudi hori ikusita aprobetxatu dut Tauresen aukira behiratzeko eta hortxe ikusi dut Jon Laso, estatistiketaz arduratzen den gizona, eta Paco García bigarren entrenatzea, biak ere ahoz zabalik harrituta Kenny Greenek orain artean egin duena ikusita, oso gutxitan ikusteko moduan egoten bai gara batipak saskibaloi partidu batean eta hasierako minutuetan. Bueno, pentsa ezazu, zein motibatuta dauden Tauresekoek, eurek badakiten nolako maila, kalitate azerretu da Bullrich, daukaten. tanto nik aulkien eseri duelako. Segi, Antxon. Bueno, nahi duzan, oso kalitate handia daukate eta horretaz konsiente dira, horreitik eurek daukaten guztia, adimen osoz jokatzen ari dira Taureseko jokalari bai. Ondo Ribaseko hor, ala ere Perasovic motel eta atzetik etorri da Naumoski, baloia eskuteatik kendu dio. Ukondoa da eman dio Pitise. Golpe bat, bai. Abadi bai joa Pitisen gana, ea hortan txekelaitzen den guztia. Baina egia esan kolpea jaso du Santi Abadek eta orain txari dira barkamena eskatzen edo bintzat kontuak eskatzen ari dira hor biak. Ze bete-betean hartu du kolpe hori ahoan, kokotxan. Bai, ez dio sinisten Abadek. Diskulpak ematen ari da, ez dio sinisten. Eta horari dira bitartean Rusconi eta Ramon Ribas, elkar bultzaka. Bai, hor kontaktu handia dao. Eta arbitroak kontu zen marko du. Momentu zutzi dute kontaktu hori. Hor da Bianini, 6. gizonaren lana betetzen du gizon horrek, Pitisen irukoa ez, errebotea, Naumoski ez du jaso, Lasok azkenik. Naumoski oso jokalari ona, orain arte egin duen 3 gol osunak izan dira. Green, bai! Airean baloia jasotzen duen bakoitzean, lehen aukeran asmatu izpadu ere, arrez geroz, dena barruan ipini du. 4 errebote 8 puntu, hau da, martxa, Bai, oso ondo atereten zaio eraso aldi bakoitza. Denbora gutxi emanez, orain korrika bizian begian nola ateratzen dien. Hor dago gakoa, errebotean dago gakoa, eta Tauresi ematen dio aukera, kontrarazoan irtetzeko eta hori ez denean, behintzat italiarren defentsa, lekuz kanpoa topatzeko. Bi aldaketa egin ditu Mike D'Antonik, Bianini dago kantxan, eta era berean hortxe dago Casonato. Orain aldatu dute, Graziak kendu du. Entrenatzaileak Perasovitzen gainetik. Rusconiren faltan, Jon. Hirugarrena. Bai, hirugarrena, Hirugarrena da, guztiz importantea. Bai, Garrido dor Bullrich. Ramon ari da bere lana primeran egiten, alegia Rusconiri dagoeneko 3 falta eragin dizkio, 25 eta 16, utxartea eskatuta zuen okrezpanago Manel Komasek, falta hori gertatu horretik, hemen dago Stefano Rusconi, honek duela 3 urte fitxatu zuen Trebisoko Benetonekin, orduan Trebisoko taldeak begira zenbat oraindu zuen, izugarri. Hain zuzen ere 1.500 milioi peseta oraindu zituen, Baresetik etorritako Rusconiri, eta urte berean beste 1.800 milioi peseta gastatu zituen Benetonek, Kukotxen fitxaketa hartan. Gero Kukotxek 2-3 denboraldi besterik ez zituen jokatu, eta Europako Ligan azpitxapelun izan eta gero, Limoxen aurrean antzi ibili baitzen duela 2 denboraldi gogoratuko duzuenez Beneton, arrez geroz, Kukotxek NBA-rako bidea hartu zuen. Hemen, Taureseko 25, Benetonek 16, Europako Kopako 4. jardunaldian, badakizu eta Tauresek oraindik ez duela porrotik ezagutu, Benetonek aldiz, gairepen eta porrot bat, darama orain artean. Porrot hori, lehen jardunaldian ezagutu zuen, Fenerbahçeren kantxan, Istanbulen alegia, 8 puntuz galdu baitzuen, hartan, Trebisoko Benetonek. Orain arte Peraz oso ondo defendatu izan da, baina Ribas eta
Green, batez ere oso ondo gizon importanteak taulapean, aritu dira inoiz baino hobe nik uste dut. 27 eta 16. 11 puntuz Taurez aurretik, azken 10 minututan sartu garenean, Bullrich berriro kantxan da. Ez da bitan pentsatzen, hartzen duenean baloien hor eldialdean. Egia esan 35 urte izateko primeran dabil gizona eta garbi dago ez dela ona bukaerara behintzate denbora pasatzea torri Europara, Ze hor ikusten ari naiz korrika, gainera gogoz ari da jokatzen. Bakarrik gelditu da Bagatzi, ez? Errebotean orentzat. Naumoski atzetik etorri da eta deskolokatuta jodu baloi hori. Dalaso gainera txantxetan ari zitzaion. Bai, Peter Naumoskiri. Ez que Naumoskirik esaten dio bultzatu egin diola, baina Lasok ez duela ezerrik egin. Nik ez dakit Pini del Negro de Naumoskirekin alderatu zein dan hobea, del Negrok hobeto zuzentzen zuen Benetton, baina Naumoskik edozen momentutan az daiteke puntua sartzen eta hor dago arriskua, ez? Eman du, oso txarra pasea, berri berraztu dute, baloia. Ezkerrak hor, 13 segundu daukate jokatzeko. Eta hor pasea, Grinentzat, loratu egia. gehiag izan, Garba da hor finta txikitxo batekin Bullrichek airera joango zen. Hor Naumoski, Bullrich, irukoa. Ez da ekipan jokatzen, bat ere. Bakarrik jokatzen du. Bere kabuzari da, bai. Bai, hain zuzen ere, lehengo gunean Fenerbahçeren entrenatzailearen prentxaurrekoan izan eta honek zera erantzun zuen, Galetu ditzaionean, zein zan beretzate hobe. Benetton ala Taurez, multzonetan berak esan zuen garbi. Benetton, hori bai, kontutan izan, talde honek, alegia Italiako taldeak, askotan norabidea galtzen duela, ze izen eta zona handiko izenak balin badaude Benettonen, ikusten ari gara, kasu honetan Bullrich egiten ari den. Bere kabuz ari da jokatzen, eta horrela azten badira jokatzen alegia talde lan egiten ez badute, Taurez nola ari den ikusita, jaio izan dezake Benettonek, eta markagailuak agintzen duen emaitza hori lekuko dugu. Bai, lehenengo 10 minututan ikusi izan dugu ekipo moduen erasoan italiarrek barruko jokoa nahi zutela jokatu, Ruskon ibila eta Bullrich ere bai barrotik ibili da. Baina orain honetan Bullrich ibila bakarrik, azkeneko jokaldietan saiatzen bakarkako jokaldiak buruten. Min asko egin dezake, baita hola ere, ze benetan kalitate handiko jokalaria denezkero, ian hor geldiarazten duen olako bat martxan jartzen denean. Hora ezagun Trebisoko Benettonek azken 2 urteak Liga Europarrean eman dituela, duela bi denborali lehen esan bezala Limoxen aurrean ezin izan zuen finala irabazi, eta joan den urtean ligilan, amultzoan Olimpiakosek agindutako ligila hartan, 6. postuan zerkatu zen Benetton, 7 garaipen eta 7 porrotekin. Hortxe da Santia bat, gaur ere protagonisten alorrean kokatu zaigu, eta hor dago, bitartean puntua eskuratuz, Orlando Bullrich, 35 urte. Bai, gaur Taurezek irabazteko nik uste dut ekipo jokoan oinarritu behar duela bere joko guztia. Ez dira horre erne ibili Kenny Green eta Abad, Pitise jaso baitu errebotea. Ragazzi, ondo utzi dio Bianiniri, bien arteko jokaldia ona zen, Ragazzik asmatu izpadu ere, errebotea Ribasentzat, falta Naumoskirena, bigarrena da. Bai, kontaktuan, danataz kejatzen dien personal guztietaz. Edo zein personal, dago keja bat. Hor dago berriro, behin eta berriro, Naumoski arbitroen gain. Ribasen ordez, Rafa Talaberon ipini du jokoan orain Manel Komasek, txalo artean joan da aukira Ramon Ribas. Egia esan Ribasek egin duena ere azmarkatu behar dugu izan ere, mutikoa fisikoki berriro ere badabile arazo baten batekin, atzo esate baterako ez zuen entrenamendua behar bezala burutu, hor da eserita, eta naiz eta horrela egon, egia esan ondo egin aurre Ruskoniri minutu hauetan. Bai, kontu den zelako jokalari izan duen defendatzeko aurrean zutin ez moduen Ruskoni, eta gero 8 puntu sartu ditu. Eta aldaketa ondo egin du Manel Komasez, Ruskoni hiru pertsonalez aulken eserita du orain Dantonik, eta noski Bianini aurrean egonik, Rafa Talaberonek hobeto egin dezake bere lana. Eta zelako erritmoa daraman partiduak. Hor da Talaberon, atzera ondo Santi Abadek eman dio pasea Lasori eta honek jokua lasaituz, jokaldi antolatu beharko du, 29 eta 19, 10 puntuz aurretik Taurez Baskonia. Talaberon du baloiaren eske, hala ere, begira ze pasea jaso duen hor, Kenny Greenek.
airean ez du parekorik gizon honek. Ze jauzi estratosferikoa duen, Baina, pentsa zazu zelako pase ona egin dion hor bien artean, nola heldu den baloi horretara. Aurretik markatu dio, Bullrichek eta aurre oso ondo hartu dio gero. Bullrichek falta egon da. Bai, erasoan jarraitzen du, bakarka jokaldiak egiten. D'Antoni protestaka eta bigarren epaiak esan dio, isiltzeko. Hemen epaile nagusia balin badukagu, pertsonalaren eragila zein izan den adiraziz, hain zuzen Talaberonen lehenengoa, esan du, baina D'Antoni protestatzen ari zen, gehiago eskatu ez da gizederen kexu zen, eta esan dio horrela jarraitzen badu, teknika ere jaso ezakela. Bullriche horre honan bitartean, bakarka jokaldiak burutzen saiatu izan da, eta espadu saskidatu, beti etara du etekina, pertsonalak atera deaz. Bullrichen 11. puntua, bera da saskiratzaile nagusia Benetonen, baita partioen ere, 10 punturekin bigarrena, Kenny Green dugu. 31 eta 21, 10 puntu zaurretik aurrez, Laso, oso ondo atzera, Berazovic, behar bada Kroaziarra estabil bat ere txukun, baina eskerra Namoski ere antzera da dien. Dena dela... Markaketa zorrotza du, Pirazen gainen, Grazia, Doren, Regasi, bere bakarrik! Berantzaz etorren baloia eta balio du, bai? Bai, loratu du ondo. Egia esan, adimen handiz jokatu du hemen Pablo Lasok. Pablo Laso dabiloi, benetan, bere puntuan, kontuan izan Naumoski dagoela bere gainean, baloia eramaten duen guztietan gainean dago, benetan nekea sortzeko momentua da berintzako. Egiten duen lana egin. Eta hor da, lehen esan duguna, bakarka jokaldia, asistentzia eta hor... Auskalo zer egin nahi zuen Bullrichek, ala ere jokaldia ondo atera zaio. Ze... Traba askorekin, eman dio pasea Bianiniri, saskiraketak balio du, eta Bianinik jaurtik eta egarri izango du. Talaberonen bigarren falta egon baita. Talaberon aulkira, Ramon Ribas berriro jokora. Garbi dagomena atxeenik, ezin duela hartu Tauresek, aldaketa hau bapaten etorri dela ikusita, ez? Bai, bere bosteko nagusia hor dago. Aurre eman behar dio ekipo honi, eta gaur entrenatzaileak ez dauka bestientzako denporarik aukerarik ematen. Une batez, Taurez 12 puntuz irabazten egonda, 2 aldiz, eta orain 9 puntuko errenta du, 33 eta 24, 6 minutu eta 24 segundu atsedenaldira iristeko. Birritan izanetik eta Taurez beti aurretik egonda, Perazovic, Ragatzi aurretik edo gainetik kenduz, Kroaziarraren puntuak. Kroaziarra 3 metrotara heltzen denean, horreztago inor geratzen. Bullrich, kanpotik jasotzen du baloia. Wow, falta Grinina. Bueno, behar bada ikutu dago, Bigarren epaiak alaxe ikusi du, Botier frantziarrak alegia. Ba, ez da irukoa eskatzen dute orain, honek italiarrea di arpegi handi bat, Zapalten egon da. Hainbat urtetan oso jaiak izan dira hontan, Eta edozein gauzataz protestaka. Orain eskatzen dute irukoa zela eta barra. Begira, ze tontakeria edo ze importante izan daiteken hau. Grinen 3. falta bai da. Beraz, aldaketa alaberrez egin behar izan du Komasek. Iñaki Gomez orain kantxan eta behar bada hemen parekatu dezake markagailua Benetonek ondorengo minututan edo ea zertarako edo ze egiteko gauza den Taurez Baskonia. 35 eta 25, Mike D'Antoni. Zer rendimentu gutxi ateratzen dio momentuan, Mike D'Antoni bere ekipoari, ezta? Gogorretzen bakarrik egiten du bere lana, eta bestea bere menpartona. Bere menpean du. Bullrichen 13. puntua, 35 eta 26, 9 puntura hurbildu da beste bengoz Beneton. Azken 6 minutuak, lehen zati hau amaitzeko. Laso. Berazovic bakarrik gelitu da. Hor falta ere egon ziteken, Iñaki Gomez. Ez, lurrera joan dira Bianini eta Ribas. Ribas ziztu bizian altxatu da. Naumoski eta Ribas. Zaila zen. Hori bai izango zela teknika. Horra batu du benetan Pitisek ustai hori. Baina nahiko izan dute lehenengo teknikarekin FIFako arbitro bat. Lehenko egunetan ere aipatu izan dugu, etxean jokatzen duenaren taldearen alde egiten dutela epaiek. FIBako arbitraia horrela izaten bai da, baina hemen zona handiko taldea denez Trebizoko Beneton, epaiek ez dute horren beste egin nahi. Perazovic taulan lagunduz ez, errebotea errez jaso du Bullrichek, kontrarazoan, bera badijo aurrera bakarrik. Bai. Pertsona da.
Perutz hori. Erasoan baina, Erasoan izan da. Bueno, Jakopiniri falta egin ziotela uste nuen. Baina ez, erasoan esan du Iñaki Motierre. Motierre aurre ez, orduen bere gainera joan da. Eskerrak pitatu dutela horra bestela Ribasek bere nor dago. Konturatuko zaretenez, errotazio zabala du Mike D'Antonik aurkean, Zortzi gizon jarri ditu dagoneko jokoan. Bai, zeinekoak, zein ospetsua diren jokalari guztiak. Laso, Ribasen bila, falta erasoan. Hori da, benetan kompensaziokoa. Zalantza batzu da ditut. Bianinik bere burua lurrera bota ez ote duen, zalantza hori daukat. Bai, kontu zeuren lana hori izan beharko litzateke. Kasu honetan ondo jokatu dute italiarrak. Bai. 35 eta 26. Badaukate jendea, Rusconi, Jainini, eta aprobetxatu behar dituzte jokalari guztiak. Hor da Jakopini, ez, baloia zuzenean joan da, Ribasen gana. Laso, horre bosgarren martxa jarriz, ez du taldekideek aurkitu, Perasovic, gaur urrundiko jaurtiketa sartuko balut Aurresek hobe, momentuz barruko jokoan ezintzaio gehiago eskatu. Dana dela hasieran lehenoko minutuetan kontrarasoan harrapatu izan dituzte ustekabean nik esango nuke italiarra, baina orain balantze defensiba italiarrena oso egokia da eta eraso estatikoan jokatzen ari dira. Pena errebote hori esartzea. Ez dakit ez ote den eta Aurresen alde izan, Ribasek eskuetan zuen baloia, baina Biani ditorri zaio atzetik eta epaiek Ribasek ikutu dela esan dute. Bianini gizon handua da volumen handikoa, baina askoz Rusconi baino mugikorra bada, hori Ribasentzat ez da ona. Ez. Garbi dagoz bien arteko lehia hortan italiarra ari zaio nagusitzen. Bullrichek urratsak egin ditu. Ez, personala. Falta. Santiago den personala. De golpe cada vez. Eta Rafa Talaberon ekarriko du Berriore kantxara. Santiago den falta denez. Hirugarrena da, horregatik aldaketa. Gaur faltekin problemak izan ditzaketa Aurresek. Grinik 3 ditu, Abadek 3. Ribas ere hor dabil. Eta Benetonen aldiz, Rusconi kenduta, besteak hobeto daude. 35 eta 26, 3 minutu eta 54 segundu. Atzenaldira iristeko, hortxe estadistikak ikusita nabarmen errebotetan eta Aurrez aurretik dago. Naiz eta pixkanaka, Beneton ari da ari zaion eusten markagailuari eta gauzak horrela joan ezkero, baliteke Mike D'Antoniren gizonak pixkanaka markagailuan ere urbiltzen hastea. Nik esan dizut, ez dela despitatu behar, konzentrazioak ez dute galdute behar inolaz ere, eta Aurresekoek. Pertsonalez joten ari da, leporatzen diote pertsonal asko, betiko posteko nagusia daukatelako, eta horren nabaritzen da gehiago, ez da beste momentuetan bezala, ACB-an enkartatzen den bezala ez, rotazio gehiago ematen diola Komasek bere ekipoari, gaur ezin du olakorik egin, daukan ekipua aurrean ikusi. Gogoratu neurketak bere biziko garrantzia baduela, eta Aurresek laugarren garaipena lor dezake, gero badakizu etenaldia egongo dela urtarrilaren 3 bitartean, eta Benetonek ez du inolaz ere bere bigarren porrota jaso nahi, ze horrek 3. laugarren postura atzeratuko luke sailkapenean talde italiarra, eta talde italiarrak zera nahi du. Lehen postua lortu lehen bailen, eta Aurresekin parekatuz bide batez. Horretarako hemen irabazi behar du. Bai, ordu jokalari hori, Goldrich 15 puntu sartu ditu, eta bi ekipetatik jokalaritik hoberena da bere saskiratzeekin. Eta behar bada, lehen bakarri jokatu balen badu orain gehiago, Green aurkian dagoenez, ez baitu berak geldi dezaken areriorik aurrean, ez? Hor da Laso bitartean, eta Aurresen eraso aukera hau antolatu nahian. Iñaki Gomez, Ausardiaz, Perasovic, baina Perasovicek ez du jautitzeko aukerarik aurkitzen. 4, 3, bote beharko du, bai, Urruti. Motza, Pitiz. Defentsa orain sendoago du Benetonek, lehen esandakoaren arrazoia medio. Bullrichen 3koa. Ez du pentsatzen ez, Bibider. Baloi hori jaso behar dute Arabarrek, Aurrez egin du Lasok. Hor bai, bakarri dago Perasovic, alar ez da jaurtitzera ausartu eta falta Pitizena. Bai. Ez urra, uste du Goldrich izan da, Edo Bullrichena, bai. Bullrichen pertsonala da. Horrela zera bai, lehenengoa. Eta horre lehen izan dugunez, itxura bitxiare badu. Xingola hori buruan ipinita bai dauka, koleta izango balu ezela.
Bueno, bentsate, erasoan ez dute erakutsi ezertzu ere, Benetokoek. Hor, Walrichek etortzen zain bakoitzean, badirudi erre egiten diola baloiak eta beregala jokatzen edo jautiketa egiten hasten da. Beste aldaketa bat egin du orain Manel Komase, konturatuko zineten, Laso Olkian eserita dagoela eta hortxe ikusten ari zareten 14 zenbakia, Perasovitzen atzean, Ferran Lopez da, ea Ferrane gaur, lehen gogunean egin zuen partidu bikain hori, errepikatzerik duen. Momentuz Tauresek, 37 eta 28ko aldea du, atsenaldi iristeko 3 minutu baino gutxiago geratzen direnean, 11 puntuz aurretik Arabarrak, Jakopini, hor da Grafiz, berriro kantxan, Ulrich eta Ribasen arteko borrokan, estatu bat horra arinagoa denez, aurre hartu dio ondo gainera Ribasi. Mugikorra, hor laguntza eman behar diote, beko posten hartzen duenean italiarra batek. 7 puntura horbildu dira italiarrak, 37 eta 30, Perasovitzat izan daiteke jokaldi hau. Edo Irukoa. Barrura. Bueno ba, Iñaki Gomezek hartu du Perasovitzi zuzenduta zegoen jokaldion erantzukizuna, izan ere horre norbaitek buruan ipintzen duenean alegia Ferranek edo Laso buruan ipintzen dutenean ero eskua, horrek esan nahi du, kanpotik jaurti berdula norbaite. Normalean Perasovitz da horren egilea. Baina kasunetan, abagaunea zuen, ona gainera Iñaki Gomezek eta birritan pentsatu gabe, Irukoa barruan ipini du. 40 eta 30. Eskerrak Walrek eta egiten dion, mesede handia egiten diola, Taurresi, horrelako jokaldiak burutu nahian, eraso. Perasovitzek oso ondutzi dio, Rafa Talaberoni, bakarri zegoen, zepena, falta ere egon ziteken, Ribasek ez, errebote azkenik Grafize jaso du. Eta faltan ikuste egon dela, jendeak horrela zepentsatzen du, baita Manel Komasek ere. Naumoski, orain hiru izkinetan jokatu nahian dabiltza italiarrak, Naumoskiren sarrera, eta hor zuloa berehala ikusi du. Zelako presilio ikusi duen, zelako sarrera egin duen, hor jokalari asko dago, kalitate handikoa, eta ez dute batera aprobetsatzen, erasoan, Benetonekoa. Naumoskik oraingoz 4 puntu besterik ez ditu sartu. Berriro urrundiko jaurtiketa bat izan daiteke, hor da berriro Iñaki Gomez, Perasovic gelditu da, bakarrik, ez? Arinegi egin du bere jaurtiketa. Pitiz, Naumoski, kontuz, 8 puntu zegaltzen ari baita Beneton, abantaiona da atzenaldira joateko, baina hortxe da berriro Naumoski, bere 6. puntua, begira noiz. Azken momentuan 4 jarraian sartu ditu, eta 6 puntura hurbildu da Trevisoko Beneton atzenaldira iristear gaudenean. 40 segundu besterik ez, Ferran Lopez, eutxe egin behar dio jokaldi honi, eta amaitu Taurez Baskoniak. Ferranen bila, Iñaki Gomez, hor da Ferran Lopez, baloia eskatu dio Talaberone, baina nahiago izan du eskueta mantentzea baloi hori Ferran Lopezek. Asistentziak aben bai, Talaberonek lehen egiterik izan ez duena, egin du. Oso ondo, hor barrenaldietan asistentzia emateko gai dira, eta oso ondo hartzen diote bizkarra bereei Talaberonek eta Iñaki Gomezek. Jaurtik eta fortzatu berdi orain Benetoni Tauresek, 6 segundu, hor da Naumoski, eta falta erazoan, ui, hau bai kompensazioa izan dela esan ditek, Eta italiarrak guztiz azerre, Begira Antoni nola dagoen. Zaketa botatzekotan, gainean duen jaka, une batez lurrea botatzeko keinu egin du. Naumoskiren 3. falta, egia esan momentu aproposean iritsi da. Hor da Mike D'Antoni, NBA-an jokatu zuen, joklari moduan, eta gero Erromako taldea 2 urte zuzendu du, Djordjevic ekarri nahi zuen ona, Benetona, baina azkenik Djordjevicek beste ide bat hartu du. 4 segundu geratzen dira, denbora hori zuzendu nahi dute Taureseko teknikoek, edo ez, falta etzen gizon bati eman diote epaimaikoek, eta orain zuzendu dute, bai, akatxo hori. Hori eskatzen ari zen Paco García, eta gure atzean dagoen jendeak ere horren beste eskatzen zuen. 10 zenbakiaren falta zela, eta ez epaimaikoek eman duten zenbakiaren abaizu. Amaituko da bere ala den zatia. Barrura! Amaitzeko jokali ona. 44 eta 34, Talaberonek 4 puntu jarraian, eta 10 puntuko alde hau, benetan, abantaia ona da, bigarren zatiari begira, naiz eta iasan, pertsonalen atala edo alor hori ikusita, bi taldeak zigortuta daudela esan daiteken, Bai, nik uste talde hona atale diola 10 puntutakoa, baina kontuz. Beti kontuz, 10 puntu ez da zertzo ere kokalari hauen aurretik. Nik uste dut eurek ematen badute, inspiratuta egongo balira, benetan ikusgarria dira jokoa, erakusten duten jokoa. Hau da,
lehenengo zatian, izatez, 10 minutu ikusgarri ikusi ditugu Taurresen aldetik, kontrasoan joko bizi-bizian, bigarren 10 minutu horietan kontuatu dira, Benetenekoek jokaldi horiekin eta balantze ona eginez, geldiarazi dute apur bat, estatikoak fortzatuz edo eraginez Taurresekoei. Benetenek guri mesede indigun ikuste dut, Wolrichek hartu delako erantzukizun osoa, gehien baten, eta horrek eman dio aukera erreboteak eta bar hartzeko Taurresi. Taurresen susperralia Andorran hasi zen leko egunean, gaur behar bada susperrali horren jarraipena ere izan dezakegu hemen Europako Kopako partidu honetan, Taurres eta Benetton arteko lehia honetan, momentuz, aldez aurretik espero genuen bezalaxe, partidu handia ikusten ari gara, eta espero ezagun bigarren zatian ere, orain artean ikustako jokoak jarraitzea. Guk momentuz atxenaltxi bat hartu behar dugu, eta 6 minutu barru berriro izango gara zuekin. Orain txarte! Ongi etorri gure jokoetara. Munduko kirolari ausartenak mende honetako lasterketarik eroenean. Izan ere, $125 milioi gatik, ez dago arazo gaindiezinik. Borrokan biak izan, sua eta izotza. Roger Moore eta Xari Belafonte, sua, izotza eta dinamitaren aurka, lehen aldiz telebistan. Ostiral gauean, ETV batean. Max! Gaipuztua sukretua, Kellogg'sek bakarrik daki horren hon egiten. Ezin inork ere muzin egin alako gozari elikagarriari. Max Kellogg'sekin. Extra! Max zereala kaitzea daude! Azken albistea Max Kellogg's aitzen ari da. Nire Max gozoak! Ezin liteke! Max tolitzekoak! Max Kellogg's goxotasunaren zoramena. Kariea, zer da hori? Trident azukregabeak bere zapore ekstraluzearekin karietik babesten zaitu. Oraintxe adibidez, Trident azukregabea. Ei, gauza on bat probatu nahi? Crisp jaten baduzue, aurrena helduko zarete. Ez pasa hotzi, jantoz. Gustu askotakoak daude, eta urtsoentzat ere bai. Kolesterol gutxikoak. Eau de Rochas. Eau de Rochas pour homme. Duracell pila alkalinoak benetan ezberdinak dira. Askoz ere luzaroago, irauten dutelako askoz luzaroago. Duracell iraupena da. Eta iraun. Come pipas y ricón. Son dos amigos muy ricos. Que se tiran unas pipas que se lanzan más rico. Sí, pipas y ricón. Grandes pipas súper ricos. Si tú coges un montón, te lo comes de un tirón. Y es que mola mogollón. Ricas pipas, súper ricos. Son ricos y come pipas, lo más grande es las más ricas. ¡Come pipas! Eta rincón. ¡Jonitzazo! Eta egino. Ametxera egiteko liburuak, oparitzat emateko liburuak, gogoan hartzeko liburuak, eta txikientzat irakurtzen ikasteko musika. Zatoz eta gozatu Ibai Zabalekin. Bere liburu eta kasetetan, irudimenezko mundu bildumagarria daukazu. Super bateko eroiak dagoeneko bideoan dauzkazu. Spider-Man, Robocop, Hulk, lau izugarriak, dinodunak eta ziegak eta edensugeak. Zure pertsonairik kutxunenak 75 minutuko 6 bideo zoragarritan. Informa zaitez eta bilduma itzazu telefono honetara hotseginez. 906-33-33-33. Eta super bateko bazkidea bazara deitu orain, bideo bat doainik eta beste abantaila mordoa zeuretzat. Opariak, deskontu bereziak eta zozketa esklusiboak. Super bat, pila bat!
8:30 izateko minutu pare bat besterik ez dira geratzen, eta hementxe gaude Araba kiroldegian, atsedenaldian, hor duzu emaitza, Tauresek 54, Benetonek 34, 10 puntuko aldea, gora ezagun orain dela 3 urte, eta lehen emanaldiaren hasien aipatu dugune bezalaxe, orduan Benetonen Kukotxek, Del Negrok eta Olkian eskansi zegoenean, Tauresek hemen 5 puntuz irabazi zuen, 88 eta 83, noski taldeura hemen gaur egun daukagunarekin alderatuz diferentzia handia dago, ez dauka zerikusirik, eta ere berean Tauresek ere ez du zerikusirik, orduan zuen plantillarekin. Hainbat jokaldi polit izan dira lehen erdian, hortxe Kenny Greenen maisutasuna eta nagustasuna airetik etorritako jokaldietan batipat izugarri izan da, hoien adibide batzu hementxe duzue, Lasoren asistentzia estratosferikori jaso du, eta estratosferiko haua izan da Kenny Greenen jauzia, gero 3 pertsonalez eseri behar izan du aulkian, dudarik ez dagoan jon, protagonista bat aipatzekotan bera izan dugula batipat lehen minututan, ze izugarrizko errestasunak aurkitu ditu Benetonen defentsan Kenny Greenek. Eta lehengo gunean Andorran jokatu zuen partidua ikusita, garbi dago bere belaunean duen mina azten duen bakoitzean, egundoko gauza egiteko kapaz dela, Hor dago, benetan zuke esan duzuen lekuko, eta Green nola portatu izan dien lehenengo zati honetan, nik ez nuen espero olako jokalaririk ekarriko zukeenik Tauresek, bai lortu du, benetan jokalari bikaina, Amerikarra hau, bai ekiporako eta baita ere ikuspegi aldetik, zelarako espektakule ematen duen gizon honek, partidu bakoitzean. Bueno, behar bada hemen atsedenaldian gaudenez, aprobetxa ezagun lehen gogoratzerik izan ez duena orain gogora ekartzeko. Alegia, sailkapena nola dagoen B multzoan, Europako Kopa honetan, ea lasterrera hori begibistan dugun, izan ere partidu honek garrantzia handia du Tauresentzat naiz Benetonentzat, alegia berez bi talde hauek egon beharra dute gero ligilaren bukaeran hortxe aurreneko 2 postuetan, eta hemen ikusten ari gara oso serio daudela italiarrak. Tauresek 3 garaipen porrotik ez, Maida Antoniren taldeak 2 garaipen porrot bat, hain zuzen ere azken 2 partidutan lortu du garaipena Antoniren bostekoak, lehenengoa duela 2 aste, etxean Nobelesen aurka 111 eta 81 bateko emaitzaz irabazi zuen, eta joan den astean berriro etxean jokatu zuen Brozeniren aurka, orduan gauzak estuago joan ziren, 88 eta 83 irabazi zuen Benetonek Rigako Brozeniren aurka. Nik behar bada zera aipatu nahi nuke, alegia Taures dela puntu gutxien jaso duena talde guztien artean Europako Kopa honetan, bataz beste esan nahi dut, eta gero Beneton dela puntu gehien sartu duena. Beraz, garbi dago, puntua sartzen jaioa dela talde italiarra, eta puntu gutxi hartzen berriz Taures Baskonia. Ez dakite sailkapen hori prest dugun, alegia multzoa nola dagoen ikusteko modurik dugun, gogoratu gaur beste hainbat partidu badela, eta partidu honen arabera, Taures bakarrik gelditu daiteke joan den astean bezalaxe multzoaren lehen postuan, edo bestela Benetonekin berdin du. 3 jardunaldi jokatu direnean, Tauresek 6 puntu ditu, 3 garaipen eta porrotik ez, gaizki dago ez da baina hemen puntuak dira nagusi, 6 puntu Tauresek, 5 Benetonek, eta hortik aurrera garaipen bat eta 2 porrotekin daude Tel Aviveko Hapoel, Rigako Brozeni eta Istanbuleko Fenerbahce. Baita Nobiles ere, joan den astean gogoratuko duzuenez, Nobilesek ez ustea eman zuen, talde poloniarrak puntu batez irabazi baitzion Tel Aviveko Hapoeli. Bestalde ere, lehen aipatu balin badugu Italiako ligan, Benetonek azken astean 188 irabazi dio Pistoiako Madigani, eta momentu honetan Italiako ligan Filodoro Bolonia da nagusi, 12 garaipen eta 3 porrotekin, gero Eskabolini 2. postuan da, eta 8. tokian 8 garaipen eta 7 partidu galdu dituelarik Trebisoko Beneton. Benetonek izugarrizko martxa eraman izan du azken urte hauetan Europan. Gogora ezagune, naiz eta 1954 urtean jaiotako taldea den, azken edo duela 7 urtera arte etzuela finkatu bere posizioa Italiako A batean, alegia hango liga nagusian, gaur egun 14 taldeko esterik osatzen ez duten liga horretan. Eta tira, azken urteotan beti horre puntan ibili da, Europan esate baterako liga Europarrean jokatu du azken bi denboraldietan, duela 2 urte azpitxapelun izan zen, joan den urtean ligian 6. tokian sailkatu zen, eta aurrez beste bi bider ere ibili izan da Koratxe Kopan. Duela 3 urte Tauresekin
tokatu ditzaion multzoan jokatzea, orduan eta Auresek amaitu zuen lehen postuan, Zadarrek bigarren tokian eta Benetton hirugarren tokian gelditu zen, Kukoc eta Pini del Negro jokatzen zuten talde urari buruz hitz egiten ari gara. 44 eta 34ko emaitzaz amaitu da lehen zatia, bigarren erdia lasterrera hasiko zaigu, eta behin eta berriz azmerratu behar dugu, baina maila handiko partida ikusten ari gara, Jon. Bai, guri espero genuen, ezta? Eta gitxi espero genuena, bat aurrez 10 puntuekin joango zirela aldageletara lehenengoko zatian. Espero dugu bentsat, bigarren zatian era horretan aguantatzea, ze benetan orain etorrikaiakina da Benettonen kargarik handiena. Eurek ondo moldatzen dira beti bigarren zatietan. Partidu oraindik ez dago irabazita, zabali dago, nahiz eta 10 puntu izan aurrian. Estadistikan aldetik esan behar dugu, Benettonek ez duela asmatu bat ere bere jaurtiketetan, eta ez duela sartu sortitik 3 puntutakoetan bat ere. Orduen, baita, Zaurresek 7tik bat sartu du, baina Benettonek berak sorti jaurtiketa ondoren ez du saskiatu bat ere 3 puntukoetan. Hortxe duzu 10 punturekin, eta horrez gaine post errebote jasoaz lehen erdian izan dugun Izarra, Kenigri, bigarren zatia hasiko zaigu, eta hasierako posteko berberak ipini dituzte kantxan bi entrenatzaileek. Zaurresek induen saskiratzeetan, danak jokalari guztiek banatu dira euren artean, baina ez horrela Benettokoek. 17 puntu bai sartu ditu Gorritxe, bai beste danak ez dute hainbeste 3-4 puntu bakoitzak sartu ditu. Hor da Laso, Naumoski bere aurrean du, laguntzera etorri zaio une batez Kenigrin, Perasovic, Kroaziarra puntu gutxi sartu ditu lehen erdian, baina lehen gogunen aipatzen genuen, horrek ez duela jola hundirik, bestek ondo erantzuten balin baute, kasonestan, horrexen bila ebili da Santia bat, ez zaio irten iruko jaurtiketa hori, markagaioa mugitzeke bigarren herri honetan, Pitis, Mair Antonik ere izan zuen bere gidaritzapean Milanon, baina Milano eta Trieste elkartu dira, dakizuenez, Naumoskiren sarrera hori ustela, 44 eta 34 eta oraindik punturik ez bigarren erdi honetan, oraintxe minutu bat bete denean. Falta Grazisena. Ez? Perasovicen falta erasoan. Horrela berazu bai. Zugu ikusi galtzandibik. Berbada blokeoan, izango zen. Blokeo egiterakoan Ribasi. Baiz, jokaldia beste alboan garatzen ari zen eta ez dugu Perasovicek zer egin duenaren berri izan. Pitis, Ruskonik, bizkarra hartu dio orain Ramon Ribasi, ondoko marra zapaldu dute gainera baloia joan zaio beraz, eta Auresek izango du eraso aukera hau, motel hasi da bigarren herri hau. Lehen esan dugu baita be, hori pase hori ez da bate erreza, oso pasatzaile ona izan bezala hori sartzeko pibotari, eta Lasok hortan maizutasun handia dauka. Grineri sartzerakoan paselo horatu hori. Behar bada lehen atzenaldian ez du aipatu, baina joan den astean esaten genuen, ez du horre Grinek baloia barruan ipini. Nahiko beharturik, egon dalako. Hor gizan handia eta hor behien, eta ezin hau berak nahi duen bezala jokatu. Ruskonik bai, Ruskonik bere horneko 2 puntua bigarren erdi honetan, guztira Benettonen pivotak 8 daramatza, eta esateran indoan Antion joan den astean esaten genuela nola zitekeen Taurez hain gaizki biltzea ACB-ligan eta hain ondo Europan. Dena den, orain gauzak aldatu dira zertxo bait, eta garbi dago talde honek ondo jokatu nahi duenean, horretarako gaitasun handia duela. Beha zelako pase ederra egin dion hor. Eta hortxe agertu da laguntzeko Kenigrin. Bai, Ramon Ribasek aurretik amaitzerik izan ez duen jokaldia. Ruskonik hor gain markatu du Ribas, eta tesatxera egin dio Ribasek. Abadek pase hona emon, eta horrela sartu dute da. Eraso horretan. Bullrich, NBA-ko betaurreko Xelebroiek ere jantzita ditu. Ruskoniri pase txarra eman dio, Ribasek ondo ikusi du. Egia esan horre pasea eman aizion moduan ematea ez da bate erresa izaten. Eta Tauresen ordezko olkian aurpegi gaztea gaude, nola ez. Aurte duena Pitis. Zuzenean joan zaio errebote hori Bullrichi, biko jaurtiketa da, ez? Errebotea edo zaflatzera joan da Pitis, Ruskonik ez, baina zarea ipini du, ikutu du Ramon Ribasek eta balio du beraz. 46 eta 38 puntura, hurbildu da Trebisoko Benetton, horatu Tauresek gehienez 15 puntuko alde izan duela, lurrera, Naumoski. Horre arresi aurkitu da aurrean. Lasoren irukoa. Aprobetxatu du hor Lasok. Egin dio blokeoa Ribasek bere defendatzaileari. Bai, atzean gelditu da Naumoski,
eta Laso markatzailerik ez zuenez, jaurtitzeko denbora desente izan du. Bitiz. Berriro Ribas eta bere defendatzaileen arteko burruka, oso ondo dago Ribas bere gorputzarekin defenditzen. Green, Naumoskiri joan zaio baloi hori, eta orain Laso ere, Grafis eta Lasoen arteko borroka beraz jauzia izango dugu. Kiroltasun oso jokalari bizek Grafis eta Lasok elkarri eman diote eskua. Entzuten aritzeten oi hori seko prestatzaile fisikoarena da. Berez nahiko isila dirudi, baina berotzen denean mutikoak oso ondo animatzen daki berak zaindu barituen ekizona. Gorritzen sarrera, horre besoak edatuz oso ondo. 19. puntua. 59 eta 40, eta horrez 9 puntu zaurretik, Santia bat oso ondo ikusi du. Perasovitzen mozketa eta Burritzen falta argia izan da. Kolpe derra eman dior Gorritzek Perasovitzi. Eta hor berri esku emanez oso kiroltasun handiz jokatzen ari dira. Behar bada gauza bat ere azpimarratu beharko genuke, Antion, alegia lehen esaten nuen, Perasovitzek ez ditula puntu asko sartu gaur, guztira lehen zatian, 8, baina beste gauza bat ondo egiten ari da. Alegia, zuloak ari da zabaltzen, bere talekideek horixe aprobetxa dezaten. Bai, dudari gabe, gaur defentsa zorrotza dauka, markaketa zorrotza, eta aukera ematen diote bestiei berakusten duen espazioak aukera erabiltzeko. Dena den ziur naiz partidaren bukaeran, bere batalbestekoetan ibiliko dela kroaziarra. Gora ezagun, oraingoz, 27 puntu ari dela sartzen partidu bakoitzean Velimir Perasovic. 3 jokatu ditu honekin, 4. da urten, ze lehenengo kanporaketak ez zituen jokatu lesionatuta zegoelako. Eta ligaskan hasi du berriro taldeari laguntzen. Ondo, buru hotz jokatzen ari da, eta gurez. 11 puntu zaurretik Arabarrak, Naumoskiren pertsonala 4. da, D'Antoni ez dago bateria 2, zutitu da, entrenatzaile italiarra, berez nazionalitate bikoitza balin badu ere, eta aldaketa alabeharrez egin barko du D'Antonik, Naumoskiren falta hau egia esan hortxe beri da. Bai, nik uste dute daukaden problema italiarra da joko antolatxaien, ez da erdi faltzua dira jondalde txerliek eskolta moduan jokatu izan dute beti. Grasis eta Naumoski bilidea ia beti. Baina gehiago dira, jaurtitzea dira nagusio. Eta horregatik aletzen izun lehen, denegro jokatu zuenean taldea hobeto zuzentzen zuela, ez? Grinek ez, horre peso luzea dituela agertu du Stefano Rusconi, Grafis. Nik uste dute zerbait entzun dutela erreboteari buruz gaur bigarren zatia ze horretik. Ez du balio jokaldia, ez du jokaldia balio. Kortesia jokatu du hor Rusconik, berak izan du aurre hartuta defendatzaileari. Eta urrotzek inoz. Lehen zaten genuen bat horre jokatzaile batek bestera batera mugituko zutela egitea. Biko jaurtik eta markatzaia gainetik kendu eta airean oso ondo jaurti du Velimir Perasovic. 12 puntu. Bai, bideonen jarria eta gurrez. Eta honek lasaitasun emango dio hobeto jokatzeko erasoan. Ez dute bat ere asmatzen, 10. jaurtiketa da hirukoitza eta ez dute bat ere asmatu italiarrek. Gainera errebotean ere eta aurrez aurretik balin badago, egia esan Benetonek lan eskera egin barko du, falta diren 15 minutu hauetan kontra duen 13 puntuko alde hori gainditu eta partidu hau irabazi. Bakarri Ribas, txapel izugarria jarri dio orain Bullrichek. Eta Ribasen begira da izugarri zorrotza. Egi esan monstru bat edo, egizan dago ikusi duzu, Hortxe da. Hor dago, zelako tapoia ikusgarria. Goiti bera zetorren baloi hori. Txapa imitzea eta ganera personalik ez. Garbi dago nundi datorren Orlando Bullrich. Duela gutxi zeharkatu du Atlantikoa. Atlantiko hori Italiara etortzeko 13 urte eman ditu NBA-an eta orain bere karrera lehen beste hainbatek gizonek egin duten bezalaxe Europan amaituko du. Duela gutxi ere beste gizon batek ere debutatu du. Hain zuzen ere Grezian, Rolando Blackmanek, hau ere veteranoa. Atenasko AEK, beraz, garbi dago, han jai duenak. Europara etortzeko para izaten dula. Rusconi kantxaren erdian dago, bigarren epaiarekin, botirrekin alegia izketan. Ez dute galtzen temporarik.
Beti... Eta eskerrak euren kantxetik kanpo dauden. Bai. Zehan badaki zaila izango dela partida irabaztea eta beraz eta Auresek garbi dauka. Etxean gelditzen diren bost partiduak irabazi behar dituela, bat irabazi du, bigarren bat irabazteko bidean da, eta gero beste 3 irabazi behar ditu, iaz bezala finaurrekoetan esartzeko. Perasovice, bai, hor, zitala da bere jaurtiketa. Hoi, ragazik egin duen hartzerkiena da gita guztago balio. Hor dago barruraino, Walrich, hor ez dago inok geratzen. Movimentuan bintzat oso zaila da. Edaduraz, besoa nola edatzen dituen ikusi eta, bueno, hemen txatxetan ari zaigu Eker bitartean, eta Pitisek horre paparrea enmin hartu du. Lehen kolperen bat emango zion ziurrenik Ramon Ribasek edo Santi Abade, ez dakit, dietako batek, segur naiz. Hor da Santi Abad, Ribasekin jokatuz, Rusconi aurreratu da, falta, eginez. Nik hemen egia zan ez de faltari ikusi, baina ondo datorkio eta Auresi. Leia handia dago, arbitroak atzean egon da. Eta beste gauza bat ikusten ari naiz. Hemen berdin dio zein den epaien nagusia. Izan ere batek erabaki hartzen du, bigarrena izan da ere, eta nagusiak ez diotutik ere esaten. Bai. Pentsa, tetuzte egon denik. Perasovic, orain bai. Ragatzirena. Berak ez esaten badu ere, baina lehengo baino argiago izan da hau. 55 eta 52. Eta Bianini aterako da kantxara berehala. Bianini min handiago egin du, Rusconi baino lehenengo zatian. Naiz eta Rusconi titularra izan. Laso. Hor duze, Perasovic. Ze ondo mantentzen duen baloia eskuetan. Libre no dagoen ikusi eta Beroni pasea emateko. Ragazzi, Ricardo Pitis, taulan, ez dut asmatzen, atzetik etorri da rebote horren bila. Zein, Kenny Green. Benetan porcentai kaskarrak dituzte italiarrek jaurtiketetan. Lehenengo zatien esan dezakegu hor barruko jaurtiketetan guztira euneko 37 baino ez dela saskidatu. Laso, erasoan. Baiz, bosgarrena izan ziteke, Nau Moskiren bosgarrena eta hori gehiagi ez? Dena dela, Nalunoski oso defendatzaile ona da, Lasori lan handia eman dio, baloie aurrera eroateko eta mugitxeko. 350 milioi peseta truke etorri da, edo dolaren truke bezateko, alegia 100 milioi pesetaren truke, 2 urterako fitxatu du Benetonen, Pitis, gehiago bali izan zen gizon honek, 850 milioi joan den denboraldian, uste 3-4 urteko kontratu duela, hor da Nau Moski, ondo, irukaren bila, baina sartu egin behar da, eta horretan ez dute asmatzen italiarrek zorionez. Laso! Ez, 11garrena da, eta ez dut asmatu bat ere. Aspaldian ikusi ez dugun estatistika. Batipat, Tauresen etxaian orden kontutan izaten badugu, Santi Abad, atzean utzi du Pitis, baina honek falta egin dio. Eta bestela, bazijoan zuzenean, saskirantza. Ikuslego posik nola doan partida ikusita. Eta segiru dago egun, Armaietan, hemen egoten den giroaren berri badugu guztiok. Benetan izen ospetsuen aurrean, hor dago Pitis ere bai, danak azarre, Rusconik ostikat eman dio horre ondan botella bat, orain Pitisek oso azarre da biz italiarra, baina... Oso ondo Ramon Ribasi Perasovic emanez, pase hori. Baina hor jokoan dagoen bakarraren momentuan da eta gurrez. Bai, eta ritzekoa hemen gertatu dena, normalean alderantz izan beharko lukeen jokaldia. Ribasek pasean hori eman usteipean, Perasovici. Beira. Handue Bullrich, bela bakarra egiten du dena. Ezin du, gainera orain estabil lehen bezala zen, ekatuta ebiliko da Bullrich. Eta berak funtzionatzen ez badu, bere taldea jai dauka, falta, lurrean dagoen Ragatzirena. Ez dakit nola jokatzen nahi duten, Italia rebe, bentsat horrela ezin da jokatu. Saskiratuko balu bentsat, baina ez dute saskiratzen da ganea rebotera ere ez dira joaten. Eta beste gauza bat, Taurez, hasierako 5 gizonekin, kantxan daukagu, falta asko egin gabe. Bai, horrela mantentzen dira bai. Hor da Laso, irukoa orain bai, jaurtitzeko ausardi agertu du hor, falta erasoan, Santi Abadena. Hirugarrena izango da, edo laugarrena, ez dakit. Ba esparro dago pres Iñaki Gomez, Santi Abad, txalo artean, laugarrena da. Bueno,
Egin duen lana orain artean honako hau izan da, 7 puntu, 3 errebote. Naumoski, irukoa, beraziko da jaurtitzen. Ziur naiz, balio du eta gainera falta. Eta falta, eta dio. Beraz jaurtik eta igarria eta 4 puntuko jokaldia izan daiteke. Lehenengo zati azkenean ikusi izan dugu Naumoskien jokalari honen kalitatea. Nik ez dakit zer dalata, bakarrik Daltoni, entrenatzaileak, Gorri emoten dio aukera bera jokatzeko. Naumoski oso ona, jokalari ona ikusi izan dugunez. Orain arte ez du jaurtiketarekia egin. Eta horre egin duen bakarra iruko itxade sartu du. 4 puntuko jokaldia, gauzatu du Petar Naumoskik, 10 puntu, 6 lehen zatian, eta aurreneko lauak hemen bigarren zati honetan. 57 eta 56, 11 puntu zaurretik eta Aurrez Baskonia, Laso oso ondo, laguntzera etorri da, baina... Utsi behar zuen. Bai, barrura zijoan baloi hori. Orain Naumoskik amaitu dezake, bai, oso ondo. Jokalari oso onda, nik ez dut... Begira zelako abiadurarekin sartzen da barrura, eta... Zigurra da ganera. Gogoratu, jugoplastikan hasi zuela jokatzen gizon honek, gero Turkiarako bide hartu zuen, eta makina bat talde egon dira bere atzetik. Azkenik, Benetonek diru gehien eskaini dion talde izan denez, ona etorri da. Perazovicek asmatu eta orain, Kroaziarra eta Mazedoniaren arteko lehia az daiteke. 59 eta 58. Hor da Naumoski, Perazovic bere atzetik, Naumoskiren sarrera, hau da, maia. Lehen erdian, Bullrichek bere kabuz jokatu du eta orain, hori nahi du egin Petar Naumoskik. 59 eta 50, eta ondo egin du Manel Komasek utxarte hau eskatu. Izan ere, 11 minutu geratzen dira partioaren bukaera iristeko, eta Beneton, oraindik, hemen dago, Dudari gabe. Guk esan dugula, lehen baten inspiratuta balego, hemen ikusteko gorriak ikusiko genukena, eta ikusi dugu azken baten erantzukizuna Naumoski bera bakarrik hartu du, eta zer egiteko gai den gizona hau. Era horretan, Gorritzek edo beste Janini bera ere, bueno, Janini gehiago defendatzaile moduen errebotek hartzen da bar gehiago jokatzen du, baina euretako edo zeinek, Pitizek bintzat, bere egune izango balu ere, benetan jokalariak min egin dezaketen, min handia egin dezaketen jokalariak direla. 9 puntuko errenta beraz, Aurrez Baskoniaren alde. Laso. Ribas. Motelago erasoan hori eta Aurrez. Bianini jarri da orain lehen bezala Ribasen aurrean eta Ribase problema gehiago ditu. Bai, mobitu behar du erasoan. 8 segundu. Bai, gitsi dauz. Barruko pase bat izango da, Laso barrura zijoan. Bai, horreia oso zaila da. Bai. Irten bidea hori zen, alegia baloia loratzea, ez zeulako taldekireik asistentzia jasotzeko. Ondoko marratikian nola jokaldi egiten duten hor. Hor aprobetxatu behar dute gai, oso ondo. Horren bila Ramon Ribas, Bianini ederki hortu dio aurrea. Ramon Ribasen, 71 eta 50 eta bide batez lasaitu zena ekarri du. Ondoko marrako jokaldiak ondo ikasi behar dira, batez ere hor aukera handia sortzen direlako, ikusten duen bezala Ribasek nola hartu duen beko postean. Eta gauza bat ikusten ari naiz, Magde Antonik garbi izan die bere bi atzerritarrei erantzukizun guztia euri dagokiela, Naumoskik lehen sartu ditu arrapaladan 8 puntu, eta orain Bullrichek ere baloia eskuetan ez zuen bezain laster, taulaperari begira jarri eta horren bila joan da, taulapera sartu eta hor puntuak eskuratu. Aldaketak defentsan denbora guztian. Ez, horre ondo trabatu dute Perazovicen bidea, Jakopinik eta Bianinik. Urrezko baloi hartu du hor. Argi eta Ribasentzat, honek ezin du horre aurrera jo, beraz atzera. Bai, badago denbora. Denbora dago, bai. Azken 10 minututan gaude, 9 puntu zaurretik eta Aurrez Baskonia, Laso, Ribas, ondo, ez. Behartu egin hori ez du ondo menderatzen alegia atzera jotzen duenean, atzetik jaurtitzea ez da bere abilezia. Bullrichen irukoa, 71 eta 55, 6 puntura horbildu da Beneton. Bere lehenengoa da, irukutxo hori. Lautik bat. Eta noizbenka sartu behar dute. 26 puntu Bullrichek, 14 Naumoskik. Perazovic, 9 minutu partioaren bukera iristeko, Kenny Green orain itzalduta daukagu. Falta eskerrak italiarraren adan, Bianiniren alegia, eta honen
Hirugarrena izan daiteke, dagoeneko kontua galduta daukat. Dana dela... Ez, lehenengoa. Sortu digute ja urduritasuna ikusle guztioi, dasalte guztiei, gorputzean, italiarrek. Berazovic. Ez du horre taldekiderik, Laso etorri behar lehen esan dugu atzetik. Ragazzi oso defendatzaile hona, pegau, desde metro erdi besti moten Pedazoviceri. Horre destadu Hor bai. Baina hiru aldiz. Hirugarrengoan erabaki du jokalia Tauresek eta hementxe orain garbi dago sufrituz amaitu beharko duela talde hau, talde honek partidua. Hemendik aurrerako 8 minutu hauek benetan unkigarriak izan daitezke. Beroak izango diren bezalaxe. Nau Moski hortzela, horpala, falta. Bianinirena, ez? Bai. Erasoan, bigarrena. Bai, da ganera onartzen du, bota du lurrera Ribas. Hori bai albiztea, Bai. Garbi hau ukal ondoka da ederra mandiola Ramon Ribasi. Ramon Ribas komasekin alboan hitz egiten ari da. Dana da, gizon dagoek... Eta Talaberon irtengo da kantxera berehala. Horta gorrepikaldia, zein kontaktu handia egoten den taulapean gizona dagoen artea. Bueno, joku motela ikusita Benetoni hobeto datorkio Tauresi baino, Tauresek bizkortasuna behar du. Naiz eta orain artean behintzat burua hotze mantentzen jakin izan duen. Ribas, ondo ikusi du Genigrin, hor dago bere beso luze horiekin. Hala ere ezin izan du kontrolatu jokaldia. Paseko gorre, Lurrean dagoen gizonaren falta, Lasoren bigarrena. Naumoski horren bilari da, alegia markatzailearen faltararen bila, eta gero markatzailea gainditzen balin badu, bidea berehala zabalik aurkitzen du, taulapean esartu eta horpalaz eztenean hor marabilaren bat egiteko. Oso askarra da, Guztaipean. Askartasun handia, bi eskukin, gizona. Begira nola aldatzen duen baloia eskuz. Irurogeita iru eta amabos. Bai, argi dago. Lasoen aurrien barrura aukeratzen du jatea. Hor behartu dio jaurtek eta Lasok. Nau Moskiri. Lasok lasaitasuna eskatzen du Ribas aulkian, Talaberon bere hor deskantxan. 10 errebote. Eta 12 puntu, ondo dago. Eskasa. Bultzaka da, eskatzen zuen Laso, Bullrichen. Bultzaka da alegia, baina Botierrek ez dio. Oso altu pasatu dio hor, alata guzti ere. 8 puntuko diferentzia besterik ez, 7 minutu eta 28 segundu, bukaerara iristeko. Oraindik norgehiagokaren garaia nor izango den ez dago erabakita. Naiz eta Tauresek 15 puntuko errenta hainbat minututan izan duen. Berri dago Pitiz kantxaratu dute, bai? Itxuraz bi antolatzaiekin jokatuko ditu azken minutu hauek Tauresek, Manel Komasek, Ferran Lopezi txandala kentzeko agindu baitio, Nau Moskik ez du asmatu eta falta Iñaki Gomezena da. Bintzat berea denez, ez dago gaizki. Zepentsa Green edo Perazovicena izan malik. Eman dio Lasori ja, denporatxo atazioen eraldi hartzeko. Oso gogorra, partidua Lasorentzako gaurre Nau Moskik egin dion defentsagatik. Nau Moski, hor da Botier. Macedoniarra jaurti, ez, atzetik etorri da beste bingoz, airearen izarra edo erregea. Zeruan hartu du, errebote hori. Ferran López, ez, Laso eseri du aulkian, izan ere Laso eta Ribasekin jokatu nahi ditu azken minutuak Manel Komasek. Perazek izan dezake orain... Erantzukizuna, ez? Bai, eski ganea Pitiz dago bere aurrean eta Pitiz ez da indefendatzaile ona berentzako. Askoz ere gogorrago da Ragazzi. Peraz hor da, jaurtitzen, bai. Egarrez, baina importantena baloi hori sartzea zen. 75 eta 57 berrio Taures aurretik 8 puntuz. Eta Lasok eta Ribasek azken minutua jokatuko dituela esaten nuen lehen. Ferran Lopezek gauza bat ez du oso ona, alegia asistentziak ez du hain ondo ematen Laso bezain ondo, baina Perazovici ere lagundu diezaioke kanpoko jaurtiketetan, eta horre izango da Iñaki Gomez, lehen egin den bezalaxe. Hau izango da, jaurtitzaile batentzat prestatuako jokalde, hor da Iñaki Gomez berriz. Kanpora 3 gizon txikiak. Orain eskatzen dute Daltonik. Entrenatzaileak eskatzen du, ez dutela markagailu da, Igo, italiarren 6 puntuz irabazten ari da Taures, lehen 8 puntuz. Ez. Ba hori da, ez du arrazoirik, ez du arrazoirik, 8 puntuz irabazten ari zen Taures eta markagailua ondo dago.
Nere ustez behintzat, Ni Ni uste bera erratu dela, Ba, urduritasuna ben, azkeneko 5 minutu eta erdi hauetan, edo 6, iaia 6 dira. Talde bien aldetik. Ea Iñaki Gomez bigarren jaurtik eta libre hau sartzen duen. Berriro momentu honetan, aurritutik jasotzen dira 3 jokalari titularrak aurrezen aldetik. Hau da, Pablo Laso, Abad eta Ribas. Berriro gantzatzeko berea, zelako momentu larria ikusten duen Komas entratzailea. Ferran Lopezen falta. Da eskerrak. Ez, Naumoskirena. Ui. Naumoskiren 5. da. Kontu zebatxetan kaltegarri esaten diolako faltak, Arbitroak horrela zenditzen baduen. Errepikapena ikusi beharko dugu, ze nik uste hemen jendeak ere pentsatzen zuen Ferran Lopezen falta zela, guk ere hemen dago jokaldia. Bai. Horre arbitroak ez dakiz egitek pitatu den falta ere. Bueno. Garbi dago, ez zela falta, kontua kontu Naumoski partida ustea ona da, 16 puntu, 2 asistentzia, eta eskerraz Bullrich eta Naumoski ari ziren orain partiduari emozioa jartzen. Eta horrezen zorionerako, bera aulkira doa. Oso ondo hor baloi hori. Ez da esan ezer. Esan dizunik, olako gauza gertatzen diren, batzutan kaltegarri, esaten direla aurreko ekipoentzat. Espero ezagun epaiek partidua ondatzen ez hastea, Bai, gertatzen dena da, hori falta horren ondoren, publikoa ere barregarri hartu du. Kontatu delako ez talako horrelakorik suertatu. Eta ia ondorio txarrak badozkorre. 76 eta 59, 7 puntu zaurrik eta aurrez, Ragatzik ez, errebotori Lasorentzat, kontrara segondetek hemen, 4-3 kontra baina orain fondua falta zaio Lasori edo horre ez du oso garbi ikusi. Kontutan izan, bigarren zatian eskura lortu kontraso bat bera sortzea ere. Lehen aipatu du horixe. Lan izugarri egiten ari dira Manuel Komasen gizonak, Perasovic hortik asmatu behar du, ez! Normalean ez du txik egiten, falta, Pitizena ez, Ruskonirena, 4. edo 5. da. Kanpora da, 5. da, beraz, lehen esaten genuen atxeen aldean, pertsonalez beldur ginela, batipate eta horrezen egora ikusita, baina behintzat pertsonalek erabakiko dute, parti honen garaian orden. Momentuz, pertsonalekin gaizki dabilena Benetton da, lehenago Naumoskik alegin behar izan du orain Stefano Rusconi. Eta hain zuzen Rusconi eta Naumoski Bullrichekin batera dira, puntu gehien eta errebote gehien eta gauzak ondoen egin duten 3 gizonak Benettonen. Bai, ez pentsa rebotetan ere 6 rebote bakarrik hartu du Rusconi. Ez pentsa rendimendu handirik izan duen Rusconi gaur kantxan. 12 puntu bai puntutan, baina gero errebotetan oso eskasa. Baina hobe da bera kanpoan egotea. Dana nik ez pentsa Ribasen gain Bianinik duen eragina askoseko gorro da. Baina Bianini ez dago kantxan ere baina. Ba, Ricardo Esposito akdero du kantxara Dantonik, Rusconiren ordez. Horrek esan nahi du, behar bada barruko jokorik ez duela nahi Dantonik eta kanpotik oinarritu beharko dutela italiarrek. Ez du jokaldi honek balio, Ramon Ribasen bultzada, bultzakada ikusi baitu Botierrek, 3. pertsonala bai. Ia guantatzen badun Ramon Ribasek. Eta Komasari da esaten, erne ibiltzeko blokeoekin. Oso zaila da, gaur defensa oso markaketa zorrotzetan dabiz, nondi bota duen gizonak. Falta orain, Lasorena da, edo ez, Ragatzirena da. Bai, Ragatzirena da, erasoan. Ez Esposito izan da orain. Bai, pudo lanetan ibili dena. Holan markatu du bai, arbitra. Ahora dira italiarrak, Esposito eta Pittis, zeuden epaien nagusiaren ondoan, runaren ondoan. 4 minutu 27 segundu. 8 puntu nik uste orain Perasek hartu behar lapurtzu erantzukizuna, erasoan. Naiz eta partidu osoan zehar bere gainean oso ondo markatu izan duen Ragazzi oraindik ere hor dago.
bigarren arez. 67 eta 59. Denbora ez dute galdu nahi. Lehen esan duguna, begira, nola ez dagoen joko antolatzaile, danotik joko antolatzaile faltsuak, orain Pitiz dago joko antolatzaile moduen. Ribasen laugarrena. Gerraz, bitu, ezken nik uste dute lehenengo tedan esan dut bai, ez da Italiarrek joko antolatzaile gisa ez dago dela bat zuzena. Orain momentuen Pitiz beti izan da eskolta moduko jokalari bat. Lehenago Grasis, baita ere biliren hau Moski, baina ez daukate bat fijo bat. Burritzen 27. puntua. Datorren ostiralean 36 urte beteko ditu gizon honek, eta forman dagoela argi dago. Bigarrena ez, errebotea Grinentzat, eta Kenny Grinen, honezkero, 8-9 errebotea da. Bai, hor dago Ribas 12 erreboterekin. Lazo, 7 puntu zaurretik Taurez, 4 minutu partida amaitzeko, Perazovicen zazkirak eta hortik ez du inolaz ere utxegiten. Babira, gizon hau gure Perazovic jokalari aparta hau. Bueno, ona da jokaldi hau. Bai, Taurezak atarako du. Jokalari honek, bazidu dien italiarren defentsarekin dabar, ezin zuela ezer askorik egin erasoan, eta honezkero, 22 puntu zartu ditu bera bakarrik. Lazo, Perazovicen bila, mozketatik irten da, oso ondo, naiz eta sartu ez duen, baina egia esan jokaldea ondo landuta zuen Ribas. Ribas oso konzentratu dago. Bai. Hor da Esposito, Pitiz, Esposito, beste errenidorik ez dut italiarrek, eta jaurtik eta irukoa izan da. Partiduan zehar sartu duten irugarrena, hoi jaurtik eta egin dituzte, eta begira ze portzentai kaskarra daramaten. Bai, 6 puntutara. Jaurtik da asko eta asko egin dute. 3 minutu, oraintxe norgila honen bukaera iristeko, 6 puntuko aldea besterik ez. Behar bada nahikoa izan daiteke, Taurezek laugarren garaipena lor dezan aurtengo Europako Kopa honetan. Ez da bat ere argi oraindik, Abat, denak nahirik, Ribas zer ibili da hor, ez, baina bintzat, pertsonala lortu du. Ribas dau ikusgarri ikaragarri. Errebote lanean, baloiek lehen ikusi du azkeneko jokaldi bietan belak nola eskuratu izan duen izi balon, lortu du, berreskuratu du, eta horretako, bigarren egia lapurtzeko zorien egon den, oso dago fin. Esango dizu gauza bat, Ramon Ribasek orain artean 5 partidutan, bataz beste 7 puntu, 4 errebote eta asistentzia bat banatu du. Eta gaur, puntu gehiago eskuratu ditu, jakina lehen esan bezala, hain zuzen guztira 13 eta horrez gain 13 errebote. Pentsaz estatistika zoragarria den hori, Nola dagoen ikusita. Bai, gaurko partidua taulapean asko ikusi dugu hor, eta hor ondo portatu da Ramon Ribas. Bueno, D'Antoni Benari da holkuak emanez. Sei puntuko diferentzia, 2 minutu eta 59 segundu, D'Antoni berak eskatu du txarte hau. Ez dut uste barruko pase asko emango dituztenik, eta Bullrichek jokatzerik ezpalin badauka, norbaitek kanpotik erabaki beharko du, ez? Alegia, urrundiko jaurtiketen bila hasiko dira naiz eta orain artean, penagarri ibili diren italiarrak. Penagarri, pentsa, 20 jaurtiketetik 3 bakarrik sartu dituzte 3 itaz. Bai, eta bikoetan ez pentsa estatistika hona dutenik, 35 aldiz jaurti eta 21 sartu. Aurrez Ramon Ribasetik jaurtiketa izango ditu, 79 eta 73. Bere 14. puntua. Lehengo gunean Josean Kerexeta presidenteak botatako mezua berehala jaso dute jokalariek. 10-an gutxituko lukeela Taurezek euren fitxa gatxatu zuen eta alezundaritzak. Eta bapateko erantzuna etorri da jokalarien aldetik. Andorran irabazi eta gaur ere irabazteko bidean dira. Benetton handiaren aurrean, 71 eta 73, Bullrich. Bakarka jokatuz, sartzen urtzidio Kenny Grinek oso ondo, errebotea bera jaso eta jokaldia amaitu ere. Honekin, 31 puntu. Zein mugigo kortasuna duen gizon horrek. Kanasta bazartzeko zelako movimiento egiten dituen, ze espektakulo ematen ditu. 31 ez, 29. Hor da Santia bat, Espositoren pertsonala, nabarmena izan da.
Hemen aulkitxoan kejaz, hori Espositok egin duelako, personal hori egin duelako. Ba, nik egia esan, Antion, hainbeste diru gastatzen duen taldea izanik, benetako antolatzaile bat ez edukitzea, errua handia da, Oso handia. Nik uste dut horre, benetan ekipo honen behar duena da, jokalari zuzentzeko, ekipoa zuzentzeko norbait. Egia da era berean, Naumoskik bere eguna dokanean ezintzaiola gelditu, Green, falta, Bullrichena bai. Estatu Batuarraren ikusgarritasunaren lekuko izan gara partido osoan zehar. Egia esan, NBA-ne 13 urtez, maila handiko taletan ibili balin bada arrazoiez izan da. Gogoratu, Chicago eta Lakersekin NBA-ko eraztunaren jabi izan dela gizon hau. Behin lortu du lorpen hori Lakersen eta beste behin Chicagon. Gero horre mertzenario antzera ibili bada ere. Azken 5-6 urtetan. Ekipo hau ikusteko benetan pagatzeko gogo ematen du. Josean Kerejeta gaur lasaiago, ze lehengo gunean esaten zuen, ez zuela aski, Andorran bere taldeak irabaztea, ez zela aski, gero jarraipena bertzuela taldearen jokoa eta maila ikusita. Pitis. Ondo Laso. Eskerrak horri. Ondo Pablo Laso, baina ezin dute hemen kontrarazio edo bai, Kenik Nitorri baita. Hene bada, hori esan da. Behar bada aldeantzi izan da, Aldeantzi izan da. Nik bere horretan nago. Arbitroak orain guztien handia izan dut hor. Ba, arruna izan da erabaki hartu duena. Jakopini falta agindiola egitu zait, Kenik Grinek. Akatz handia izan da. Hor dago, nola dago Geldi. Geldi zegoen bai. Akatz handia arbitroen handik. Bueno, mesede garri betik agustintzat. 72 eta 75, 2 minutu. 6 minutu ez da, oraindik asko. Nik ez daite oso ikusi eta gure lehenagoko jokaldian, hor baloi lapurtza zela eskerrak, Laso berak lapurtu izan duela, bestela horre... Desesperatzen da hemen, ez izen da berehala Kenik Green, baina Laso esan dio, venga gizona, animo! Errebote lanean oso ondo dabil Taurez. Espositorentzat errebote hori. 2 minutu oraintxe partioaren bukera iristeko. 7 puntu zaurrekiko Horrez Baskonia. Pitisen irukoak balio du eta baden falta izan denez. Jaurtik eta egarri izango du Benetonen egaleko honek. Eta hori ikusita Bianini. Beraz, barruko gizon bat kantxan ipiniko du Dantonik. Izan ere, norgehiagoka ez dago amaituta. Eta azken horako bukara izan daiteke. Abadek ere utzi egin barko du partidua. Taurezen egotzea izan den lehen gizona. Eta bi antolatzaiekin jokatuko du azken minuto betan Manuel Komasen taldea. Oso larri, ez dut larri hemen, hau ikusterakoan. Benetan lehen esan dugu, hau ekipo hau azkeneraino mantendu garrela tentzioa. Eta jentea ere lasaitu izan da, diferentzia eta hartu duenean. 4 puntuko diferentzia, 3 puntura horbildu daiteke Benetton, eta ze esan daiteke garbi dago orain Bianini kantxan egonik, bat sistema erabat diferentea direla. Barruko jokoa sendotu nahi du orain Dantonik, eta Taurese galdiz bi antolatzeekin jokatuko du. Konton izan World Rage zin lekutate dira, bilela. Orduen bate bai kanpotik bai barrotik, eta Bianinin zairtu nahi du barruan, errebotelan hori ere sendotzeko, errebote gozo importantia dira. Azken momentutan zein ekipotan hartzen duen. Hauxe da egoera, 72 eta 79, 3 puntuko diferentzia besterik ez, eta minutu eta 48 segundu luze geratzen dira norgehiagokaren bukaera iristeko. Laso, Ferran, presionatzen ari dira italiarrak, Ferranek ondo ikusi du Perasovic bakarrik, Ribas egoera honean dago, eta falta bai, Bullrichena, bestela jokaldi amaitzeko aukera zuten bai Grinek, baita Ramon Ribasek ere. Presio horretatik ondo irten dira Laso eta Ferran López. Bai, kantxe erdian egin dut presioa. Eta askotan, horrelako momentuan presio hori hor egitea, dakarren ondori hauxe da. Ea Perasovicek bi jaurtik hauek sartzen dituen, importantea baitira guztiz, minutu eta 18 segundu, 3 puntuko aldea Tauresen alde. Bai. Honek ez du kezkarik. Eta lehen esaten genuen, lehen zatian 8 puntu besterik ez, baina hortxe da 23 punturekin. Bataz beste 27 puntu egiten ari da. Hor dago errebotea, hori da benetan presiatu. Eta aurreko partidutan ere Ramon Ribase bi bidere egin du horixe, partidu nagusietan. Baloirik urrezkoenak horre di. Bai.
ze zuntxituta uzten duzu beste taldea. Ondo ari dira baloia mugitzen horien arabarrak, Perasovic, Laso bakarri dago Ferran bestaldean, ala ere hor dago Kenny Green bakarrik. Oztopoak, 10 segundu, Ferranen irukoa, bai! Hortxe dago partidua. Hortxe dago partidua eta beti moduan, aipatu gartzen. Zoragarri. Agertu. 76 eta 79, errebote gainera. Orain bai dagoela irabazitan ikusten, orain bai dagoela irabazitan. Festa, duela 3 urteko garaipena errepikatuko baitu hemen Taurese. Orduan koratzen izan zen, gaur, Europako Kopan. Ferran López. Pertsonala egitera jan beharko dira derrigorre orain ja. Ez dut uste hori egingo dutenik. 15 segundu besterik ez. Ferran, Laso, horrek ere jartitzeko aukera zuen, baina Ribas, norbaite jarti beharko du, Perasovic, falta bai. Ragatzirena. Ganera hori, asko zero beto. Ragatzirena eta ikuslegoa zuti dago, izan ere, garaipenak ez du alde egingo, beste bingoz, Araba kiroldegi honetatik. Ferran López, izugarri konten dago. Dudari gabe, arriskutsu berak egin duen jaurtiketa, oso ausarta eta zoragarria, zelan zein ostasunez egiten du bere jaurtiketak, zein momentu egokian apurtzen duen erritmoa gaurkeko ditu. Hemen dago jokaldia, hau do pertsonalaren jokaldiaren errepikapena zen, 76 eta 79, 8 puntu, 7 puntu zaurretik Taurez, 38 segundu pariduaren bukeraren iristeko. Gogora deson, baita de nola Ferranek pasaren partiduan, Fenerbahçeren kontra, Turkoen kontra, apurtu zuen, 3-4 bider ratza apurtu zuen, jaurtiketa hoiekin, 3koitzekin. Oso ondo egin du orain arte hori, eta segidezala horrela egiten. Garaipenarekin bukatuko du ligilaren lehen fase hau Tauresek, izan ere atsedenaldia egongo da ondorengo bizpahiru asteotan. 23 jaurtiketa 3koitzak saiatu dira egiten, 3 besterik asmatu italiarrek, beste bat eta hori ere. Oso urrutitik egin du jaurtiketari Orlando Bullrichek, Ragatzik ikutu du, eraso aukera Tauresek izango du, 22 segundu eta baloia eskuetan mantentzen badute azken segunduan, jaurtiketa baten bila saiatuko da Taurez, falta aurretik egon da Pitizena, beraz, aurrez egin barko dituzte jaurtiketak, Arabarrek, kasunetan Lasori dagoki hori egitea. Eta 5garrena da Pitizena. Entzun, hemen dago ingirua zein den. Pentsa, Pitizena joko antolatzaile modu norain arte, aia norre pintzen duten beste edozein bat, hor dago utzinerik handienan ikustu dut kasu honetan. 27 urte ditu Pitizek eta badirudi gehiago dituela, ze hilea zuritzen ere hasi zaio. Pablo Lasoren 8. puntua. 5 errebote jaso ditu gaur, ez da marka txarra. Eta 8 asistentzia banatu. 9. puntua, 80 eta 79. Egia esan puntu gutxi jasoko ditu gaur ere Tauresek. Lehen esaten genuen, multzoan dagoen dauden taldeen artean, bera da puntu gutxien jaso dituen. Falta, Ramon Ribasena. 4garrena edo 5garrena da. 5garrena da bai. Lehen Abadek egin duen egin marko durain Ramon Ribase, baina ez du ajola. Txalo sorta zoragarria mentzako. Eta begira, nola dauden zaletuak, Lausanan bizi izan genituen irudiaiek ikusten ari gara honetan txe. Hortxe duzu irudi nagusi hau. Zazpi segundu besterik ez, bukaera iristeko. Partidu ona ikusi dugu gaur. Ramon honek agurtu du. Eta bere musika. Ramon Ribasen lana, 15 puntu, 14 errebote. Ezin hobeto, da gero defentsan ez nola markatu duen gizon handia Rusconi eta Giannini. Galuta dabiltza italiarrak, beste jaurtiketa batekin amaitzen.